zer da kezkagarriagoa? Dependentzia maila handitzen joango dela jakiteak, edo heriotza uste baino azkarrago etorriko dela jakiteak? Bueno, biak dira txarrak, Bai. Biak dira oso txarrak. Baina zer ematen dizkiozu buelta gehiago? Lehenengoari. Dependentziari, porque gero eriotza azkenean, bueno, oitutzen za hasieran, pero ezin izango dut eskiatu. Baina gero kontuatzen zara, eskiatu barik bizi daitekela nahiko. Ezin izango dut mendira joan, bardin, ezin izango dut txirrindula. Baina, bueno, bizi daiteke, baina gehien kezkatzen nahuena momentu honetan da pentsatzea zer datorkio nire familiari. Nik hau esan, esplikatuko nuke zuzua zela momentu batetan, eta ez dakiz zergaitik jaisten duzu peldaino bat. Peldaino horretan ohitutzen zara bizitzen, baina handi gutxira, beste peldaino. Adibidez, atxo, moletik izakizu. Baina, atxo etorri nintzenean etxera laguntza eskatu da izan nuen atea zabaltzeko. Ondokoaren gara jo nuen eta esan parkatu, zabaldu aldiaz batea, porque nik ja ez neukan indarrik giltzari buelta emateko. Lehenengo aldia da hori gertatzen zaizu. Bai. Baina gero eskatu beharko dut, behar izango dut laguntza profesionala, porque importantea da ez bakarrik ni zaindua izatea, baizik eta zaintzaileak ere bai zaindu behar dira. Eta behar dute haien espazio, haien momentuak, oso importantea dira.